Alice Arraganez, Euskal Herriko Unibertsitatean zientzia biologikoak ikasi nuen, gero egin nuen Bartzelonan master bat eta orain egiten dut lana laborategian, ardura duna bezala, ikusten duzuen bezala. Egilorgo laborategian aztertzen dugu edateko ura, eta egiten ditugun naiz eta analisis mikrobiologikoak eta ere bai fisikokimikoak. Eta bueno, gure guk esaten dugu ura ongi dagoen ala ez eta ematen dugu hori pues garrantzitsu hori gure lanari.